Duden igandean, bi aukeren artean aukeratu behar da, hurrengo hauteskundeetan. Batetik, argi dago badugula garai bateko Iruñaren inposizioen eta dieten eta barren Iruña. Eta bestetik, hori aurrera pausu, sozialak eta aniztasuna eta elkarbizitzaren Iruña. Hauteskunde hauek 2015an izan ziren hauteskundeak bezain importanteak dira, ez bada garrantzitsuagoak. Momentu honetan egindako lana defendatu beharra dugu eta erakutsi dugu badagoela beste modu bat gauzak egiteko. Eta modu hori dela modu zintzoa gainera, dietarik gabe eta proiektu faraonikorik gabe. Zentzu hortan, dudarik gabe, EH Bildurena da botu eraginkorrena. Eta ahaztu gabe, EH Bildu dela momentu honetan dagoen aukera bakarra Iruñeko udaletxera eramateko ezkerreko alkatetza bat. Balantzeari dagokionez, esan dezakegu, 4 urte hauetan, argi dago, izen aldatu diogula enparantza honi, momentu honetan askatasunaren plaza ditzen dena, desobiratzeak ere aurrera atera genituen, eta Kaidozen erorien monumentua eta bere inguru guztiaren aldaketa bultzatzeko edo erabakitzeko prozesua ere martxan jarri dugu. Elkarbizitzari dagokionez, etaren biktimen omentzeko jarri ditugu plakak, baita ere frankismoen aurkako kereila martxan jarri dugu, eta ahaztu gabe 78. urteko San Ferminen inguruko kereila edo egiaren batzordea hobesan da martxan jarri dugula. Hurrengo legealdirako proposamenak, nazioarteko ideien lehiaketaren inguruko herri kontsulta bultzatu nahi dugu. Eta horretarako dauden 7 proposamenen artean lehenengo plano batetan 3 aukeratu beharko dira, eta bigarren momentu batetan 3 horietatik zein den hoberena edo herriak edo jendeak hiritarrek nahi dutena. Eta baita ere nahi dugu bultzatu biktima guztien omenez memoriaren eguna hirian. Iruñean izandako bortizkeria guztien biktimak omentzeko eguna.